Herritar bi izango zarie. Joan zan martxotik, giroa asko bajauta dagoala aitu dugu, Aturritik Ebrora arteko kaleetan. Jendea, abrosiduta eidabil. Ze soluzio proposetan deuskuzuen. Antzerkita, kontzertu, patxadaren ordez, herri hontan gazteak dabiltza aldrebes. Gu etxean sartuta, hobe gaude berez. Horrelakorik ez du, ez doktoreak nahi ez. Ez zaitezte saiatu, ez egin ez errez. Ez zaitezte saiatu, ez egin ez errez. Baita bai denari bai, fuera ez jauntxoan. Zumarra eta urretxuk behar du bombazoa. Aurrentzat antzerkia, tabernan saksoa. Gaztetxeko giroa, zerura jasoa. Berriz eaz dadila, martxoan bertsoa. Berriz eaz dadila, martxoan bertsoa. Giroa herriko kaleetara itzuli da James John abiari esker. Bere aginduz, bertsolariek kaleak hartu zituzten. Eta batzuetan errimaz eta besteetan humorez, puntuka, kaleak eta tabernak berriro ere jendez bete ziren. I am Francisco Vasquez Garcia. I am welcome to Almeria. We have singers and can leche. We have fiesta and feria. We have the sun. James, esaidazu zerbait polita. We have brandy and half corona. And Leonardo and his accordion. We calamari and macaroni. Mediku jauna, zer gomendatzen didazu hortza horientzako? Korbata marroia. We say yes until we say Amaria once again. There is a mister, there is
incendio para quebrados y Costello, el rey de la América, y suntuosa Corporate. No lo pagan mis coleones, los gritos fuera de las casas. All you rambling boys of pleasure, all you ladies of easy leisure, we must say adios until we see Amarillo once again.